Kaixo, Anabe naiz, eta etxean Irrien Lagunak klubeko kidea gara. Irrien Lagunak kluba haurren hezkuntzan eta aisialdian oinarritzen den euskarazko proiektua da. Eta hemen eskuartean daukaguna Irria aldizkaria da. Hilero, gure pertsonaia kuttunen abenturak era divertigarri eta hezitzailean jasotzen ditugu. Haurrek izugarri gozatzen dute euren kabuz irakurtzen edo marrazten dutenean, edo guk oheratzean irakurtzen diegunean. Guk berriz haurrak balioetan hezten eta euren irakurtzaletasuna sustatzen ari garela badakigu. Familia osoa zaila egoten gara hilero, Irria aldizkaria etxera noiz iritsiko. Gainera, Irrien Lagunen kluba sendotzen ari gara Irria aldizkariaren harpidetzarekin. Izan ere, Irrien Lagunek kluba, Irria aldizkaria baina askoz ere gehiago da. irrienlagunak.com webgunea, geure pertsonaien ikuskizun eta dantzaldiak, eta Irrien Lagunak gizartegintza elkartea bere elkartasun jaialdi eta bizipoza.org webgunearekin. Esan bezala, hori guztia ari zara babesten Irria aldizkarira harpidetuta. Gaur, hemen bertan harpidetzen bazarete, ongietorri opari berezia jasoko duzue. Txo, mikmak txikia, zede berria, Albaola itsas faktoria bisitatzeko bina sarrera eta Irria aldizkariaren ale hau. Harpidetza egiteko edo informazio gehiago jasotzeko gerturatu dendara eta Tiritatxo edo Martin Bertxoren laguntza izango duzu. Ez galdu aukera eta zatozu ere Irrien Lagunak klubera. Irrien Lagunak gara gu. Irrien Lagunak gara gu. Hau da San Juan Baleontziaren etxea, hemen egiten ditugu gure egurrezko ametsak. Etorri Albaola itsas kultur faktoria ezagutzera. Hau da Euskal Itsasirria. Boa! Mendeetan zehar ozeanoak zeharkatu ditugu, etorkizun berri baten bila. Herri oso batek itsasoari begira lan egiten zuen garaiak ziren. Baleen, basoen eta ontziolen garaia. Ontzi haiek gure industria eraiki zuten, gure patua, munduari begira bizi ginen, mugari gabe. 1575 urtean San Juan Baleontzia lur berrirantz abiatu zen, etzen inoiz itzuliko. Mendeetan zehar, itsasoak berak gorde du, eta orain ozeano guztietan ondoratuta dauden ontzi guztien ikurra da. Orain, historio honen bigarren zatia asterakoaz, jatorrizko baleontziaren berreraikuntza. Galdutako jakinduriari bizitza emanez, aintzinako lanbideak berpiztuz, historia berreskuratuz, etorkizuna eraikiz. Denok parte hartuko dugun amets baten eraikuntza. Aurrekaririk gabeko erronka, jendaurreko prozesu bat, proiektu eraldatzaile bat berdinik gabeko kokalekuan, Europa kultura zamatuta zeharkatuko duen ontzi batentzat.
Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu.